Astigarragan hasiko dugu gaur sustraia saioa. Euskal Herriko arotzeria eskoletako ikasleak herriko dolare zahar bat berreskuratzen ari dira. Albistegian, Zarautzko Mastikrosaren laburpena egingo dizuegu. Euskolabeleko produktuak dastatzeko aukera ere eman zuten. Ipar Euskal Herriko hiru gaztek txanda izeneko proiektua jarri dute martxan. Baratze bat lantzeaz gain, jatetxe bat ireki dute Bilbon produktu ekologikoak bertan erabiltzeko. Irunen amaituko dugu. Itsasoko enpresa txiki bat da eta aditu askoren iritziz munduko arrain zoparik onena egiten dute. Arautzeriako zenbait ikasle, 17. mendeko sagardo dolare bat berreskuratzen ari dira Astigarragan. Ipar Euskal Herriko Compagnons du Tour de France, Nafarroako Donibane eta Gipuzkoako EASO Politeknikoa zentroetako ikasleak dira praktikak egitera etorriak. Dolareak proiektua Peio Martikorena Fundazioak bultzatu du Astigarragako udalarekin eta 3 zentro horiekin batera, eta Akitania Berriak, Euskadik eta Nafarroak finantzatuta. Proiektu interesgarri horretan, ikasleak Erbetegi Etxeberria baserriko sagardo dolare bat berreskuratzen ari dira Astigarragan. 400 urtetik gorako zurak dira, ondo kontserbatuak eta udaletxeko lonja batean berriro muntatu dira. Hemen sagarraren eta sagardoaren munduko altxor eta ondasun baliotsu asko gordetzen dira. Hemen daukazue Erbetegi Etxeberriko tolarea. Tolare handi bada, baserriaren egituran bertan sartuta zegoen tolare bada. Gogoan izan behar dugu garai hartan, duela 300 urte, baserria bera zela sagardoa ekoizteko fabrika. Eta tolarea zela sagardoaren egituran bertan zegoen osagaia. Tolarea handia da, zorionez, tolare hau desmuntatu aurretik martxan jarri zen, bideoz grabatu zen, eta gero piezak ere sailkatu eta txukun gorde ziren. Eta horrek aukera eman digu ikasleekin tolarea berreskuratzeko lanak ondo egin ahal izateko. Ondare hau berreskuratzea eta zaintzea ez da xede bakarra. Ura ezagutarazten eta erakusten ere saiatuko dira sagar kulturaren barruan. Garrantzi izugarria du guretzat ondare honek. Kontuan hartu dezagun, sagardogintzaren kulturak gauza asko sortu ditu. Hizkuntzan, sagar moten izenetan, sagardo egiteko modua, eta baita ere egurra lantzeko eta tratatzeko moduan. Kontuan har dezagun, mendeetan zehar, sagardo egiteko tresneria egurrean oinarritu dela. Eta hor, egon da jakintza bat, egon da izugarrizko aberastasuna. Eta ondorioz, gaurko sagardogintza hortik dator. Mendez mende egindako lan hortatik, eta mendez mende besteak beste egurrezko tresnak eman diguten teknologia hauetatik. Beraz, gure sagardogintzaren kultura ulertzeko hau dena ulertu behar da eta honi balioa eman behar zaio. 3 zentroen arteko lankidetza funtsezkoa da dolareak proiekturako. Gure helburua da, lanbide heziketako ikasle hauek, zurgintzako, arozgintzako lanbide tradizionala ikastea. Euskal Herrian, egurrean oinarritutako baserri, borda, tolare, elementu asko dauzkagu. Eta poliki-poliki, horiek berritzeko arotzik gabe, zurginik gabe geratzen ari gara. Eta hor, ondare izugarria daukagu. Guretzat garrantzitsuena da, lanbide heziketako zentroek beren ikasketen egutegian, langintza hauek barruan sartzea, txertatzea beren ikaskuntza prozesuan. Horrek emango baitiko aukera lanbide hontako profesionalak sortzeko. Gaur Peio Martikorena Fundazioko kideak etorri dira. Lanak oso aurreratuta daudela ikusi dute. Guantzen bertan, egiten ari garena da ofizioak nolabait berreskuratu, ofizio zarrak, gure egur zarrak nolabait berriz ulertute ikasiz nola
nola kudeatzen ziren, nola lantzen ziren, eta kasu honetan dolarekin eta Astigarragako udalekin ari garen bultzatzen proiektu hau, guretako arron proiektu importantea da. Sagarraren kultura eta sagardoaren kultura nolabait arrontin zabaldua zegoen gure herrietan eta gure mugetan. Fundazioak duen helburu nagusia da mugako eta mugan sortzen aldiren ideiak eta lanitiko moduak agerian utzi eta bultzatu. Orduan gure proiektu guztiari erraten diogu mugako, mugatarrak garelakoz, eta Nafarroko mugan eta Gipuzkoakin ditugun mugak, horiek bultzatu eta landu. Iban de la Fuente irakasleak azaldu digu egurraren kontserbazio egoera zein den. Orduan, Euskal Herrian erabiltzen zen asko aritza baita ere, zen aritza zen baserri ondoan zeuden zuhaitzak, ez? Orduan, egurraren egoera nahiko ona da, batzuetan ardatza dauden lekuetan eta zuloak aurkitzen dira, zen leku horietan zegoen eskabat egur horik solizitatua zegoen, orduan zuloak eta daude, baina egin behar dituguna da egurra aldatu beharrean, egin behar didana da injertoak. Resina batzuekin eta egiten da egurra injertoekin, eta egurrak hartzen du bere hasierako indar hori. Eta, bueno, ikusten da, egurra dago pixka bat kurbatua, zuhaitzak ziren, baina egoera orokorrean nahiko ona da. Nik esango nuke uneko 70 berrera bili daitekela. Dolarea muntatzeko urratsak zailak eta korapilatsuak izan dira. Orduan, montatu dugunean zailtasun handiena izan da, batez ere jakitea egurrak nola zeuden, ez? Naiz eta planoak izan, arkitekto baten planoak izan, montatu dugu argazkien bidez. Baina dugu montatuta gero, ikusten dugu ja bere egoeran, bere lekuan dagoela, eta ditugu egur punta guztietan jarri ditugu txapa batzuk identifikatzeko, eta hurrengo batean muntaia egiten denean ja erabat berritzeko, badakigu ja nola joango denez. Ibanek azaldu digunez, ikasleentzat esperientzia berezia da. Agian egunen batean lan irtenbide bat aurkituko dute baserriak eta bordak berritzen. Esperientzia bezala ikasleentzako da erabat aberasgarria, ez? Ateratzen ditugu ikastetxeko kontzeptu hortatikan, daude kalean edo leku batean lanean daude, gehienak dira frantziarrak ez ezik denak altzarigintza ikasten dute, orduan beti daude ohituta egur zatxitxikekin lan egitea, hemen egite dute egur handiekin, orduan mugitzeko era desberdina da, egur zarra da, eta beraientzako oso aberasgarria da. Beraien ikasten ari dien lanbidearen ematen die beste ikuspuntu bat, luzeagoa, zabalagoa, eta irtera bezala lanbide honek enpresa guztiek eskatzen digute gaur egun gazteak lan egin nahi dutenak egurraren edo gure ondarea berreskuratzeko proiektuetan o baserrietan, ez? Gabriel Etxeberri dugu praktiketako ikasleetako bat eta esperientzia ondo baloratu du. Niretzat proiektu aski interesgarria da. Egiten dugunarekin aski aldatzen duelako, ez dugu egunero dolare bat ajebehitzen. Horren ajebehitzea proposatua ezen zait, eta beraz onartu dut plazer handi batekin, eta beste gauz bat ikusten dugulako ere. Dolareak proiektuak helburuak betetzen ari da. Antzinako dolareak berreskuratzea eta zahar berritzea. Prestakuntzaren bidez, arotzeria eta era horretako lanbide tradizionalak gazteei transmititzea eta Euskal Herrian mugaz gaindiko lankidetza sustatzea programa eleanitz bat erabiliz. Getariako txakolina jatorri izeneko talai berri upategia zarautzen dago. Eta igandean Mahastikrosa antolatu zuten 7. hango inguruetan.
Gero eta jarraitzaile gehiago dituen mahasti arteko lasterketa ikusgarri bat da. Ia 8 kilometroko lasterketa da, eta giroa ezin hobea. Gainera, parte hartzaileek eta ikusleek Euskolabel produktu bikainak dastatzeko aukera aparta izan zuten. Hemen antolatu deu 7. edizioa Masti Krosekoa, eta bertan lasterketa bat antolatzen deu Mastian gora berak korrika. Eta gero, karrera bokatutakoan, iten deu 11 bat, bertako produktuekin, eta kilometro zerokoak etortzen dira, aragia, basatxerri, paturpat edo Arabako patata, euskober eta luma gorrikin. Aurtengo edizioan 100 dorsal banatu dira, limitia 100 dorsaletan jartzen dugu, eta beraz, aste honetan agortuta zeuden dorsal guztiak, orduan, hurrengo urtean ere egin beharko dugu beste lasterketa bat. Mahasti Krosa Talaiberrik antolatzen du Zarautzko udalaren babesarekin, eta parte hartzaile, ikusle eta giro aldetik arrakasta handia izan zuen berriro. Ipar Euskal Herriko 3 gazte txanda izeneko proiektuaren inguruan batu ziren iaz, Gatikako barazki ustiategi batean. Gazteneken bitartez, lorrak aholkatuta eta lur bankuari esker 6.600 metro kuadro erabiltzen dituzte. Orain, beste urrats bat egin dute eta txanda jatetxea ireki dute Bilbon, ekoizten duten gehiena jatetxearen bidez merkaturatzeko. Antoine Latour arduratzen da baratze kontuez eta txanda aurkeztu digu. Txandak 2 lan ildo ditu. Barazki, belar usaintsu eta fruitu ekologikoak da lehena. Bilboko Uri Zaharrean zabaldu berri dugun jatetxea gure barazkiekin hornitzeko. Era ekologikoan ekoiztearen aldeko autua egin zuten, lurrarekiko begiruneagatik eta elikagai osasungarriak eskaintzeko. Apustu berezi bat da lurrarekiko harremana ulertzeko, elikagai osasungarriak ekoizteko, jatetxean jaten emateko eta produktuak zuzenean saltzeko. Berotegietako batean Antoine dugu brokoletia biltzen. Brokoliaren antzekoa da eta Italiatik dator. Loreak janariak prestatzeko erabiltzen dira. Brokoliaren familiakoa da, Italiatik dator eta lore txiki hauek ematen ditu. Zurtoina ere jaten da, oso samurra baita. Gure sukaldariak plantxan edo labean egiten du eta oso kurruskari geratzen da. Lorea ateratzen uzten diogu, loreak brokoliaren zapore handia baitu. Brokoliaren lore normala baino zaporetsuagoa da. Beraz, interesgarria da sukaldaritzan. Neguan beste brokoli batzuk ditugu. 200 dira. Moreak, azak, zerbak, azaloreak, apio pixka bat eta urazak ere baditugu. Baina laster, hori guztiak kendu eta udako produktuak landatuko ditugu. Tomatea, piperra, alberginia. Ureztatzeko sistema berritu behar izan dute aurrekoaren oinarria aprobetxatu badute ere. Ura lursailean zegoen putzu batetik dator. Zisterna bete eta zisternatik berotegietara bidaltzen dugu. Berotegiak muntatzeko ureztapen sistema desmuntatu behar izan genuen eta berriro muntatu. Orain, hodi bat dago berotegi bakoitzeko. Baratzeko lurra oso buztintxua denez, konpostaz baliatzen dira porotsuagoa izan dadin. Lan guztia eskuz egiten dute. Lur buztintxu xamarra da hau.
Eta guk ez dugunez ez motokultorerik, ez traktorerik, eskuz egiten dugu dena. Sarde bat erabiliz, lurra pixka bat arrotu, azpian kartoi bat jarri, eta gainean konposta botatzen dugu. Hori dela eta lurrarekin nahastean bigundu eta errazago lantzen da. Azitegiari esker dirua aurrezten dute ezbaitituzte hainbeste landare erosi behar. Gainera, merkatuan nekez aurkitzen diren barietateak lantzeko aukera dute. Azitegiak dirua aurrezten laguntzen digu, aldaskek dirua balio duteta. Nekez aurki daitezkeen barietateak lantzeko aukera ere ematen digu. Jatetxerako ona baita hainbat barietate izatea. Aurten 6 eguzki plaka jarri ditugu. Lehen sorgailu bat geneukan ponpak ibilarazteko. 2 ponpa ditugu, bata zisternarako eta beste bat ureztaketarako. Sorgailuak erregaia kontsumitzen zuen eta zarata ateratzen zuen. Plakekin oso pozik gaude. Y estamos muy contentos ahora con las placas. Lurra ere prestatu dute, aste gutxi barru gutxienez 50 fruta arbola lantzeko. Gehienak zitrikoak. Pues eso, esta zona para aprovecharla. Eremu hau aprobetxatzeko 50 fruta arbola landatu nahi ditugu, batez ere zitrikoak. Piloak egin ditugu, eta gure lurra konposta eta erositako beste lur bat nahastuta, zulo bat egin dugu lur azpian, limoi ondoak, laranjondoak, mandarin ondoak, eta gauza bitxi batzuk landatzeko. Esaterako zidrondoak landatzeko. Mano de Buda, todo cítricos. Baratzea utzi eta Bilboko Maiatzaren 2ko kalera jo dugu. Txanda jatetxean gaude. Esan bezala, proiektuan egindako beste urrats bat da. Jatetxeko aretoa leku abegikorra da, ezin hobeto dekoratua bezeroak ondo sentiarazteko. Sukaldean, Antoine eta Adeli topatu ditugu. Bata txefa da, eta bestea somelierra eta sozietatearen administratzailea. Gaurko menua prestatzen ari dira. Antoine, azken buruko bat prestatzen ari da euren baratzeko landare bat erabiliz, banilaren antzekoa da. Una crema diplomática. Gure baratzeko loreekin egindako krema bat da. De nuestro campo. Que son Rena del Play. Banilaren antzeko zaporea du. Un gusto que es más o menos. Banilazko krema klasikoa baino beste zerbait ekologikoagoa egin nahi dugu. Un poco más ecológica que crema de vanilla clásica. Bien bitartean, Adelik barazki hostoak garbitzen ditu. Antoanek bildutako brokoletien loreak ere hemen daude, lan mailan. Tenemos brocolis. Brokoliak eta brokoletiak ditugu. Vamos a. Garbitzen ari gara eta plantxan egingo ditugu, buelta eta buelta. Van a hacer un volta en la plancha. Ospinolio saltsa bat ere egingo dugu. Y la idea es de. Biodibertsitateaz baliatuz, ñabardura berriak lortu nahi ditugu. Zapore desberdinak baitituzte. Baina denak ezin dira berdin prestatu. De manera un poco diferente. Euren baratzeko barazki ekologikoak eta tokiko produktuak erabiltzen dituen jatetxea aurkeztu digute biek. Esperientzia berezi bat eskaintzen dugu, gure baratzeko produktuak erabiltzen ditugulako. Tokiko produktuekin lan egiten saiatzen gara. Ez da goi sukaldaritzako esperientzia, baina ia. Eta prezio justu batean. Jendea etorri, eta normalean garestiagoak izaten diren produktu hauekin goza dezake.
Amets baten amaiera bezalakoa da. Izan ere, duela urtebete hasi baginen ere, guk jatetxe bat ireki nahi izan dugu beti. Eta oso pozik gaude. Ustiategian prestatzen dituzten barazki saskiak ere jatetxean saltzen dituzte. Gainera, ekoizpenaren zati bat Portugaleteko azokan saltzen dute. Txanda azken batean hori da, 3 gaztek ilusio handiz abian jarritako ekimen bat. Itsasoko enpresak itsas produktuak jartzen ditu merkatuan eta tokiko lehengaien garrantzia azpimarratzen du. 2015an sortua, 1997 urteko enpresa bati hartu zion erreleboa, Asier Ruizen eta Asier Sistiagaren ekimenez, eta 10 urteko ibilbideak haien proiektua bermatzen du. Gure proiektua 2015an hasten da, baina egia da, garai hortan egiten deguna da 1987tikan irikita zegoen aktibidade bat hartzen dugu. Kasu hortan, akordio batera iristen gea enpresario hauekin, bere aldetikan txangurroaren mamia lantzen zuten eta beste alde batetikan ere txangurro beteak Donostiar erara lantzen zituzten. Orduan, akordio horretara iristen gea, baina bai egiten deguna hortikan aurrea, 2015tikan aurrea, da planteamendu bat produktu berriak desarrollatzeko. Denak itsasotikan datozen produktu elaboratuak egiteko, baina beti inongo konserbante eta koloranterik gabe. Merkatuan jarri duten produktu sorta oparoak 20 erreferentziatik gora ditu. 2 produktu desberdin egiten ditugu formato mailan. Oreka mailan lantzen dugu eta bai retail edo azken bezeroaren formato ere lantzen dugu. Eta gero familien baitan arraizopa, kremak eta fumetak egiten ditugu alde batetikan, beste alde batetikan ere arrai pastel desberdinak ere egiten ditugu edo pudinak, oskol naturalean egindako txangurro donostiarrerarako errezeta eta formato desberdinak ditugu ere bai, eta gero pikoteo referentzi batzu ditugu, kroketak, mini empanadilla batzuk, txangurroz beteak eta bar. Arrai freskora ere dedikatzen gea, egile esan, eta arrai hori gero erabiltzen dugu edo itxaskia gure produktuak egiteko, baina azken finean hori dira lantzen ditugun familiak bai. Sorta horren barruan, arrain zopak nabarmentzen dira gehien. Argi daukagu arrai zopak bere aukera handiak ditula hazten jarraitzeko. Merkatu analisi bat egin berri dugu mundu mailan eta emaitzak esaten digute potentziala handia dela. Bezero asko daudela prest arraizopa naturalak eta kalitatekoak eta egitazkoak direnak konsumitzeko. Beste alde batetik, hementxe ditugu arraizopa eta kremak itsasoko markaren barruan ditugunak eta 2019an merkaturatu genitunak, eta azkenengoz lehen urte bukaeran merkatura atera dugun Hondarribiko Hermandadeko jatetxeko arraizopa berria. Hondarribiko arrantzaleen kofradiako jatetxeko arrainzopa iazko abenduan merkaturatzen hasi ziren. Jatetxe horretan 20 urte egunero prestatu duten zopa zehaztasun handiz kopiatu dute. Kandauriko legatzekin eta presarik gabe, artifiziorik gabe eta patxadaz egindako zopa da. Japonian munduko zoparik onena dela uste dute eta Asiako lagun askok Hondarribiko jatetxera etortzen dira gure gastronomiako harribitxi hau dastatzeko. Arraizopa honen historia Hondarribiko Hermandadeko jatetxean hasten da, Iñaki eta Maiteren eskutikan.
bere garaian zopa hau egin zuten, baina konturatu zian hile egunero japoniarrezko etortzen aiziala, ez da, bazkaltzea. Eta zopa eskatuaz. Orduan, gero enteratu zian, japoniar aerolinia batean artikulu bat atera berri zutela, beraien zopa hitz egiten, argazkiekin eta hori, eta pixkanaka ikusi zuten bakoitzen eta japoniar gehiago guten ziala. Gero egia da, pixkanaka, bai japoniar eta Koreako telebistak ere etorri diala, aldi batzutan, erreportaiak egitea eta influencerrak ere, eta bakoitzean eta fama gehiago hartu dula. Gu gure aldetikan egin nahi izan dugun gauza bakarra izan du da, errezeta mantendu, naturalki egin gauzak eta ahalik eta berdintasun handiagoekin egitea. Eta hortan gaude, produktua errespetatu indegu eta Iñakik esaten duen bezala, beak esango luke han egina dagola. Atzerriko prentxako erreportaje ugariek zopa berriaren kalitatea sustatzen lagundu dute. Zopa honen osagai nagusia legatza da. Pasaiatik ekartzen dute, freskoa da eta kalitate ezin handiagokoa. Azken finean, Iñakik egiten duen errezeta errespetatuko dugu. Eta hoi argi genuen hasiera batetikan. Orduan, beak egiten duen bezala, legatzak osorik erosten ditunez bere jatetxerako zopa egin ahal izateko, guk ere berdin egiten dugu. Orduan, ikusten dezun bezala, hementxe ditugu Pasaian erositako legatza freskoak, hemendikan alde batetikan burua eta xurrekin zopa egin ahal izateko fumeta egiten dugu, eta beste alde batetikan xolomoetatik pusketatxoak egiten ditugu botella bakoitzean bere kantitate zehatza sartu ahal izateko. Legatzarekin batera, gainerako osagaiak tokikoak dira. Kontzeptu hau oso barneratuta daukate itsasokon. Azken finean oso garrantzitsua da, ezta? Bai arrantzaleen, bai baserritarren produktuak, bertako produktuak, euskal produktuak erosi ahal izatea, ezta? Guk enpresan politiko hori daukagu implantaturik eta aldegun eta guztietan, eta produktua hemen bertan balin badago, beti saiatzu izan du bera hemen bertan erosten. Gaur, tipula, porrua eta azenarioa gorritzen ari dira. Su motelean edukiko dute, hurrengo egunean fumearekin eta legatz solomoekin nahastu arte. Autoklabetik pasatu ondoren, zopa saltzeko prest egongo da. Ikusi dezuten bezala, gaur zopa berri honen barazkiak potsatzen ari gera. Barazki kantitatea handia erabiltzen dugu, orduan ordu asko behar ditugu ere potsatu ahal izateko. Orduan, bai tipula, bai azenaiua eta bai porrua jartzen ditugu, eta ordu askotan zehar pixkanaka potsatzen doa. Bilar berriz, hasiko geha ja arraizoparen fumeta eginez, hemen Pasaian erosten ditugun legatza freskuen buruak eta exurrak erabiliaz, eta bilar egunean zehar ja bukatuko genuke zoparen elaborazio osoa. Prozesua artisau lana da erabat. 2 urtekoa da iraungitze data eta ez du inongo gehigarririk. Zoparen arrakasta delata itsasokon esportazio saila jarri dute abian. Eta ez dago zertaz harritu, ziur aski munduko zoparik onenaren aurrean baikaude.